Bueno, guk kezka bat konpartitu genuen ikasleekin, izan zen abiapuntua. Zer egin euskararen erabilera sustatzeko, edo euskararen erabilera hobetzeko. Eta hortik abiatuta, esan liteke, ikerketa hau guztia abiatu zela, edo hortik atera zela egitasmo guztia. Eta hizkuntza proiektuko arduradunen eskaritik, hemen bukatu dugu Juan Berasategin ikasleen ikerketa lanak ezagutzera ematen. Azaroan, hasi ginen honetan, ikasle talde bakoitzak ikerketa bat diseinatu du, bai ikastola barruan edo Pasaiako eta Lezoko kaleetan, hizkuntza neurketak egin, pentsatu nola hobetu zitekeen bertako euskararen erabilera, esku hartzeak diseinatu, abian jarri, eta hor ikasitako guztia poster zientifiko batean bildu dute, eta gaur ezagutzera eman dugu herriko gainerako herritar, eragile eta soziolinguistikaren esparruko interesa zeukaten jendeari. Esan nahiko nuke, holako ariketak egitea adin hontako ikasleekin oso interesgarria dela, bai? Soziolinguistikaz jabetzeko eta kontzientzia hartzeko, hizkuntzaren inguruko kontzientzia hartzeko, ez? Gazteek ikastola garen heinean badaukagula honetan ardura eta erantzunkizun bat, ez? Hizkuntzarekiko atxikimendua indartze aldera. Eta interesgarria irudituko litzaidake ere proiektu hau edo ariketa hau komunitatearekin zabaltzea. Batez ere familiekin eta familietan gertatzen ari den hizkuntzarekiko edo atxikimendu ez dakit nola deitu atzerakada horri edo bultzada bat emateko oso baliagarri izan daitekelako. Zoragarria izan da, halako plaza batean parte hartzeko aukera izatea, plazera izan da, batxilergoko ikasle batzuek halako lan sakonak eta serioak egiteko aukera izatea, eta azken emaitza hauek ere ikusi eta horien mamia jabetzea. Askotan soziolinguistika aipatzen dugu, soziolinguistikaz aritu behar dugula, soziolinguistikaz jabetzea ezinbestekoa dela, baina nik uste dut Pasaia Lezo ikastolakoek erakutsi dutela nola jardun beharko genuken soziolinguistika lantzen, zein dan soziolinguistikaz benetan konturatzeko eta jabetzeko bidea, kontzientzia soziolinguistikoa lantzeko bide egoki eta aproposena uste dute zein den identifikatu eta asmatu dutela benetan, eta gure aldetik benetan aurrera eta zorionak esan bezala. Oso zaila da hitz batean laburtza hemen gertatutakoa, egia da oso harro gaudela ikasleek egindako lanaz, gogor aritu dira eta gaur horren erakusle izan da zenbateko interesa piztu duen gaiak, eta iruditzen zaigu bide polita daukagula hemen sakontzeko, ikasleak eurak izan daitezen kontziente zein den euskararen egoera, ze autu egiten dituzten eta eguneroko autuekin ere egin dezaketela euskaldun izateko bide hori.